Lubakiak. Gure aurrean ikus dezakegu Karlisten 105 metroko lubaki baten aztarnak. Bertan, hauteman daitezke, batetik egindako zanga eta bestetik aurrealdean dagoen harrizko hormatxo edo parapeto txiki baten aztarna sakabanatuak, soldatuak babesteko erabiltzen zena. Lubaki hau 1874ko ekainean prestatu zen, Abartzuzako gudaren atarikoetan. Karlisten azpiegitura hauek eraikitzeko, soldaduak ez ezik, zibilak ere behartzen zituzten parte hartzera. Batzuetan, herrietan gizon gutxi zegoenez, emakumeak izan ziren horietako batzuk alargunak, lan neketsu horiek egin behar izan zituztenak. Lizarrako udal artxiboan, emakume haien izenak gordetzen dira. Errepublikanoek borrokaren bigarren egunean, Abartzuza hartu ondoren, Karlistek atzera egin zuten mendi hauetara. Bertatik, borrokaldiaren azken eguna aprobetxatu zuten Abartzuzan zeuden indar errepublikazaleei jazartzeko.